Guk gaur hemen irakurri nahi dugun aldarrikan politikoak dio, alderdi politiko bezala eratu ginenetik, 11 bateko gizon emakumeok, Agirre lehendakariaren lana, abertzaletasunaren ekintza instituzional eta sozialaren erreferente nagusia izan dela eta izaten jarraitzen duela aitortzen dugu. Abertzaletasunari jarraipena eman eta aldi berean abertzaletasunaren lehenengo modernizazio ideologikoa gauzatu zuen belaunaldiaren buru izan zen erreferentea. Horregatik, bere heriotzaren 50. urteurrena dela eta omenaldia eskeni nahi diogu gure alderdiko 11 bateko lurralde eta nazio exekutibak biltzen duen ekitaldi honetan. Omenaldi honetan, aldi berean pragmatiko eta argi erakusle izan zen estaturik gabeko, estatista eta merezimendu osoz euskal historia modernoan parekorik ez duen herriaren maitasuna lortu zuen aparteko gizon honi zor diogun eskerrona kitatu nahi dugu. Ekitaldi honetan, Agirre lehendakariak personifikatzen duen euskal abertzaletasunaren tradiziorik oparoenarekin bat egiten dugula erakutsi nahi dugu. Baina era berean, abertzaletasunaren tradizio hori eguneratzeko beharra azpimarratu nahi dugu. Horrela, euskal, europar eta munduko politikan sortzen diren eta gero eta konplexuak diren tokiko eta mundu mailako erronkei erantzun egokia eman ahal izateko. Agirre lehendakariak bizitza guztian zehar mantendu zituen sinesmenen artean nagusienetakoa herrien askatasunaren defentsa izan zen. Eta gaur, printzipio hori berresten dugu. Beharrezkoa da nazio borondatea duten herriak libre izatea. Horrela herri izaten jarraitzeko duen oinarrizko eskubidea gauzatu dezaten. Elkarren arteko aitorpenaren bitartez, garatu behar baita herrien arteko elkarbizitza eta elkartasuna. Badakigu, Agirre lehendakariak ez zuela inoiz giza duintasuna nazio leialtasunen menpean ikusi. Gizabanakoaren onurak gizarte nazionalaren onurarekin bat egin behar badu ere, ez dugu ahaztu behar gizartea pertsonaren zerbitzura antolatu behar dela. Horregatik, Agirrek pertsonekiko zuen konfiantzarekin bat egiten dugu, askatasunean bizitzeko jaiotako arrazoidun gizabanakoarekiko konfiantzarekin. Horrela, guretzat ere, nazio libre baten kode etikoa pertsona librez osatutako gizarte anitzaren aldarrikapenean hasten da, eta horien eskubide eta askatasunaren aitorpenean. Gizartea antolatzen duten erakundeek eramaten dute nazioa aurrera, eta aldi berean ordezkatzen dituzten pertsonak dira erakundeen euskarri. Nazio baten garapena beraren parte sinesten diren herritarren esku dago, sentitzen diren herritarren esku dago, beste edozeren gainetik. Nazioaren eskubideak, azken finean, nazio horren parte diren herritarren eskubideak dira. Agirre lehendakariak nahiago zuen demokrazia imperfektua indarkerian oinarritutako erregimena baino. Izuaren erabilera bidegabekeria da beti. Askatasuna eta gizabanakoaren duintasuna jokoan daudenean ez dago neutraltasuna mantentzerik. Baina indarkeriari aurre egiteko, askatasun politikoen murrizketa baino eraginkorragoa da bitarteko eraikitzaileen erabilera. Hau da, gutxiengo totalitario eta bortitzen aurkako baliabide eraginkorrenak, kontzientzia zibiko-demokratikoa, eguneroko askatasunaren erabilera, partizipazio politikoa eta pertsonan oinarritutako garapen sozioekonomikoak dira. Azpimagarria da baita ere Agirre eta bere belaunaldiaren ikuspegi soziala, zeinarekin bat egiten dugun. Autonomia politikoak euskaldunentzat bidezkoa eta berezkoa zen sistema soziala esartzeko ematen zuen aukerak ilusionatzen zituen. Lanerako eskubidea bermatzea, enpresen etekinetan langileen parte hartzea finkatzea eta azken finean familien eta pertsonen ongizatea baliatzen zuen sistema. 11 batek abertzaleaien ikuspegi soziala ordezkatu nahi du dudarik gabe. Ez da Agirreren jokabidea ulertu, Euskaldunen batasuna lortzeko egindako, ezin da Agirreren jokabidea ulertu, Euskaldunen batasuna lortzeko egindako ahalegina aintzat hartu gabe. Euskal nortasun politikoaren arrakasta, lehendakariaren batasunerako ahaleginei zor diegu neurri handi batean. Bere gidaritzapean, Eusko Jaurlaritzak ezberdinak batzeko gaitasuna izan zuen, Euskaldunen arteko konfidantza eta kontzientzia kolektiboa gidatuz. Agirreren heriotzaren ondoren ere, Euskaldunen batasunerako borondateak
herri honen aspirazioak gidatu zituen. Gizarte, kultur eta ekonomia arloan nazio susperraldia ekarri zuen eta urte batzuk beranduago autonomia estatutuaren eta Eusko Jaurlaritzaren berrezarpena ekarri zuen. Guzti honengatik, Agirre da 11 baten inspirazio iturri nagusia. Gure herriaren jarraipena euskaldunen batasunak bermatuko du. Aurrerapen demokratikoan sinesten dugu gutxiengo totalitarioen aurrean. Nazio libreak pertsona libreek osatzen dituztela sinesten dugu. Askatasunean oinarritutako herrien arteko elkarbizitzan sinesten dugu. Gizakiaren garapen iraunkorrean oinarrituta demokrazia ekonomikora hurbilduko gaituen sistema sozial bidezkoago baten aukeran sinesten dugu. Mesianismori gabe, jarrera errealista batetik, eguneroko eskakizunekiko konpromisoa utziz, eta azken batean Euskadik eta euskaldun guztiok behar dugun etorkizuneko proiektua arriskuan jarriko duten jarrera oportunista eta dogmatikoak baztertuz. Donibane Loitzunen 2010 urteko martxoaren 13. Eskerrik asko.